gaur Southamptonen nau, Inglaterran, Londresetik hurbil. Hemen itsasoa da, eta hemen ikusi daitekena da 1937an Francoren tropak ja hainbat bombardaketa egiten ari ziren, eta familietako txikienak galtzeko beldurrez, hainbat itsasontzi urten ziren, batzuk Sobietar Batasunera, beste batzuk Mexikora, eta aukera izan zutenek Southamptonerako bidea hartu zutenez. 4.000 ume bidali ziren, Santurtziko portutik, Bizkaitik, eta gaur guk azken 30 urtetan bizi izan dugu euskararen kontrako erasoaldi gogorrak, ez? Hor egon ziren ezker abertzalearen kontrako ilegalizazioak, eta horre guztiek guztiz suntsituta itxi zuen euskaldunen arteko kohesioa eta euskal udaletxea eta euskal jendarte bat kohesionatzeko aukera, eta guzti hori bizi izan dugu, ez, gure gaztaroa. Oin erasoaldi berri bat dator, euskarari balioak enduta unibertsitateko autoprobetan, eta ez. Euskara bigarren lekuan utzita, eta azken hamarkada honetan eginda supremazia faltsu horren mezua zabaldu denean, ez? Esan ez, euskaldunak supremazista batzuk garela, euskara inposatu nahi dela, euskara suntsitua izan denean, ez? Orduan hemen ikusten duzue horren beste ezaugarri bat, nostik datorren historia guzti hau, nostik bizi izan garen eskutuan eta beldurtuta eta estatuaren terrorismopean euskaldunak, eta,